Bazilan da modu bat bide hori berriro enfokatzeko, zure etorkizunea begira, lan munduai begira eta gauzak argi eukitzeko. Zailtasun asko aurkitzen ditun biden, ze batetik edadia, bestetik emakumea, bestetik ama. Ikusi nun nola Azilaneko proiektua martxan zeon, eta iruditzen zitzaidan modu on bat berriz lan munduan sartzeko. Elkartu ginean 15 pertsona adin desberdinetakoak, mundu desberdinetatik gentozenak, eta izan zen oso fase interesgarria, hor jende asko ezagutzezu, arlo desberdinetakoak, eta bakoitzak beria aportatzeu, eta hor pixka bat ikuste duzu jende asko daola zure egoera edo antzekuan, eta pixka bat animatze zaitu. Ni guantxe aurkitzen naizen enpresan, nao oso gustoa, ze da justu nik nahi nituen arlo guztiak lotu enpresa hontan eramate dituzte, Kultura Atelier enpresan, niretzat oso positiboa da izaten, ze handitu naiz, ikasten nahi naiz, eta lan mundurako trampolin bat iruditzen zait.